batean, bazen dromedario bat basamortuaren erdian. Jan eta jan ematen zuen egun osoa, ez zuen besterik egiten.
Eta serio? Konkor, besterik ez, eta ez gaitu gauzak hartu eraman du guztion bezala. Eta esaten aldu beste zer? Konkor, besterik ez, eta ez nahi ematera ez du nahi. Eman. Ikusiko du orain. Itxaron minutu bat, mesedez. Zer da hau adiskidea? Astelehenetik goizetik lanik ez duzuen esan didate. Konkor. Eta zara, esalki hori berriro esan du. Konkor. Dromedarioa gehiagitan izan zuen konkor, eta esan bezain laster, einua konkor potolo eta handi bat jarri zion bizkarrean. Einua lurrean eseri eta magia handi bat pentsatzen hasi zen. Bitartean, dromedarioa oazeko uretan bere buruari zor zegoen.